Eta esan behar da fetxa haietan, erabat ardalduna zala, baina pentsa ezagun, 79 zela, Durangon ikastetxean hola zinen, ikastola bere hasi barre, Durango oso eliskoia izanik, eta jesuitxak ez moduko izanik eta ez da izan. Baina, bueno, aixe berri horiek ere, konzilioko aixe berriek eta hasitza zuten. Eta, dirudienez, fetxa horietan agertu ziren, jesuitxa gaztiek ere, beste laku ez ziren. Kirol arloan ere, Padre Moreno, Aita Moreno ere, Tabirakorako eta suposatu izan zuena, eta jesuitxetan padezan. Eta horren inguruan, gaztetxu eta hasi omen ziren, ez ezate du ni beranduko osatu nintzela nila. Batzarrak eta, bueno, batzarrak hasi, batzarrak egin, beste maiztetako beste batzuk inerotan horrik hartu, eta bururatu zitzaien, lekuren bat edo zabaltzea batzarroiek eta egiteko. Hor, suposatzen du, padezan zen, bultzada lixez, zer ikusi itzen badaka, eta merito ondixena behar bada berak. Esan behar da baita ere gero, ez zuela inolako, ez zuela zuzentzen, oso autogestionatu da izan zen, ibilbide zua. Lortu zuten kasa sozialean esaten zen, titularra parrokizia zen, hor batzorde bat eduan, beti pentsatu izan dugu, ez dakit, esan da, hasiera batetan eraiki zala herritarren ekarpenekin dut izan, baina beste kasu askotan bezala Elixia galitu da berarekin eta orkopa. Baina orduan zegoen ezurretan. Orduan, lortu zuten, bigarren pisuan, oin uste dut sarren egoitza edo daola, nagusien egoitza, eta lortu zuten lekutxo bat. Eta Europ, hasiera batetan guraso batzun laguntza ez dakizar. Eta suposatzen dut egon goziela, horretaz zegiten batzuk, nagusi batzuk. Baina, obra de mano esaten den hori, eskuko lan hori, hormak bota, kareatu, terrazua bota, guzti hori gazte bat horien artean egin zen. Eta, euren helburua, ez zuten topagune bat sortzia. Orduko herriko guztientzat topagune ireki bat zabaltzea. Orduan, nik neuk izan nuen esperientziaz eta niretzat ere oso aberatza, ni hor herriratu egin nintzen. Azken baten hori izan zen, nire piztinara botatzea. Nigana zergaitik jo zuten? Izatez klub juvenil hori 14 eta 18 urteko entzatzan, nera bezero eta gazterian edo zartzen aizinak. Eta hortik aurrera, eta horretan, adin hortan zeuden, 16 sortzaileak. Eta, baina behar zuten, erantzun juridikoa edo, gai hartan nagusitasuna dela, hain nagusitasuna, 21 urtekin lortzen zen.